Allow me to introduce you to Fabrice. Je l'ai appelé, il répond pas. Il écrit? Il est comme devant un obstacle. Il est resté discuter avec le patron des soins palliatifs. Soins palliatifs? J'ai lu vos livres, ça touche ma spécialité. Nous sommes une équipe de 16 avec un équipement tout ce qu'il y a de plus moderne. Si vous avez le temps, je peux vous faire visiter. Muy bien, vamos. Ederki hasiko dugu prentsaurrekoa. Lehenik eta behin eskerrik asko prentsaurreko honetan egoteagatik, Le Dernier Souffleren aurkezpena egingo dugu. Atal ofizialeko kide dena Donostia zinemaldian gogarazi nahi dizuet, Costa Gavras Arek saria irabazi zuela duela urte batzuk. Eta gustatuko litzateke esatea, aurkeztuko dugula Costa Gabrasen filma De Dernier Souffle atal ofizialean. Eta gogoratzen dizuet Costa Gavras saria jaso zuela 2019 urtean. Gaurko prentsaurrekoan Costa Gabrasen azken filma aurkeztuko dugu, Le Dernier Souffle hain zuzen ere, eta esan behar dut baita ere, 2019an gure Donostia saria izan zala. Muchas gracias por su presencia hoy aquí. Eskerrik asko gaur egoteagatik prentsaurrekoan eta lehiaketan dagoen filma aurkezten dugu, Costa Gabrasen filma, atal ofizialeko parte da, zinemaldian eta gogorazten dizuet, Costa Gavras izan zela gure Donostia saria 2019an. Gainera, zorionez hemen dugu ekoizlea Michel Gavras eta Charlotte Rampling ere dugu, Angela Molina eta Marilyn Canto. Beraz, hitza eskatzen badidazue, emango dizuet, eskerrik asko. Gracias. Bueno, pues buenos días. Egunon, eskerrik asko denoi hemen egoteagatik, eskerrik asko filmagatik eta promozioagatik. Costa Gavrasi galdetu nahi dio badago esaldi bat filman esaten duena, mediku baten esperientziak eta filosofo baten gogoeta. Beraz pentsatzen dut hori egongo dela liburuan, oinarri den liburuan, baina nola izan zen ikerketa prozesu hori, edo bi ikuspegi hauen zabaltzea. Eta zer ikasi zenuen, hau da nola aurre egin heriotzari ikuspegi mediko eta filosofikotik. Egunon denoi. Film hau egin dut, lehenik eta behin, interesatzen zitzaidalako gaia pertsonalki. Irizenari naiz adin batera, bai, bizitzaren odeiertza, heriotzaren odeiertza gero eta hurbileko daukat. Eta auzi hau planteatu dio nire buruari aspalditik. Nola bukatzen dugu, nola sentitzen den norbait amaitzen duenean bizitza. Beldurraren eta izuaren artean edo duintasunez hiltzen gara. Karo, hemen kontua da ez ditugula bizidunak ikaratu nahi, baina duintasunez ere hil behar dugu. Eta auzi honek kezkatu egiten hau, eta Rachid de Brenek liburua bidali zidan, hemen Grange doktorearekin idatzi zuena, hemen dagoena, eta esan nuen, bueno, liburu interesgarria da, oinarritu egiten da, hainbat kasutan, egiazko kasutan, eta esan nuen, bueno, kasu hauekin egin genezakela, Zinema pertsonaiak sortu. Gertakariak tradizionatu gabe. Zen niretzat, zinema ikuskizuna da beste zer baino lehen. Eta ikuskizun horrekin emozioak sor ditzakegu ikusleentzat. Eta emozio horiekin ikusle gogoetak egin ditzakete,
edo berbada baliteke ez ere ez egitea, baina niretzat hori da zinema, ikuskizuna. Ez da eskola bat, ez unibertsitate bat, non lan didaktikoa egiten den. Film hau erabaki nuen egitea plazer handiz. Lehenik eta ben ez nagoen oso seguru gidoitik aterako ote nintzen, hasi nintzen gidoia egiten, nahiko denbora hartu zidan lan horrek, gero Michelekin batera, nire emaztearekin batera. Gainera bera da ekoizlea, eta gainera asko arduratzen da alderdi ekonomikoez, eta eskerrak oso ondo egiten du bestela ez legoke filmik. Nik nire aldetik ez naiz gauza, dirua eskatzeko, diru bila ibiltzeko. Nik egin dezaketan gauza bakarra da, gidoia eman, eta esan, bueno, interesatzen zaizue. Eta pantailara eramango dugu. Michelek egin zuen, egin bertzuena, filmak aurrera egintzezan. Eta gero, garrantzitsua da antzezleak aurkitzea. Gidoia idazten ari nintzela, Le Mondeko gehigarrian argazki oso eder bat aurkitu nuen, Charlottena. Zutik zegoen, hieratika, oinutsik, eta esan nuen, bueno, badut pertsonaia hau. Charlotte planteatuko diot, eta gero, beste pertsonaia batzuk eduki nahi izan nituen. Besteak, beste pertsonaia pixkat, esplosiboak ijitua esate baterako. Eta Michelek onduan gogorakarri zidan, nik iraganean asko ezagutu izan nuela, antzezle espainiar bat, emakume bat, Angela Molina mentxe dagoena. Eta biek egia esan erantzun egin zuten, gidoia irakurri ondoren, biek oso ondo erantzun zuten, eta berehala gainera. Eta Charlotten kasuan, berari esan nion, Charlotte, proposatuko dizut, zure bizitzako rolik txikienak irrebarre egin zuen eta santzia. Bueno, hasiko naiz irakurtzen. Irakurri zuen, azkar-azkan, telefoni ditu zian, eta hasi zen niri hitz egiten, gidoiaz hitz egiten, pertsonaiaz. Eta, bueno, esango ditez ez da normalean egiten duena. Gidoia bialtzen dizute, hasten zara gidoiaren kalitateaz hitz egiten, eta gero zaten didazu ez. Eta ez, esan nuen, esan zidan, bai, horrego nahi dut film horretan. Beraz, nire ametsa zen aspalditik. Berarekin lan egitean, gero Marilyn etorri zen, eta horrela pixkanaka gainerakoak etorri ziren. Deneko hartu zuten. Paper txiki hauek egitea. Beraz, banituen bi paper nagusiak, KTMG, eta Denis Podarides, eta baita ere, harremanetan jarri nintzen, nirekin askolan egindako pertsona batekin, emakume batekin, eta hark ere onartu egin zuen. Nirekin lan egitea, beraz, hor dago filma, ikusi duzu ez da? Eta nik ere jakin mina handia dut, zen nik adiskidekin hitz egiten dudanean, edo beste pertsona batzuekin, edo lankidekin edo kazetarikin, zer egin duzu esaten didate. Eta nik egin dut lan honi buruz eta denak begiak irikitzen dituzte, hau katastrofe bat balitz bezala. Beraz, hau da nire kezka. Eta denak hemen zaudetenez, poz-pozik nago zuen erantzunak ikusi nahi ditu delako. Oso hitz ederrak esan dizket Jose Mariak, bueno, ez da ondamendia, ez lasaitu egin hau. Eskerrik asko denoi hemen egoteagatik, eta hitza emango diet nire lankidei edo zuei. Hola, buenos días. Kaixo, egunon. Estoy aquí. Hemen nago. Hola, buenos días. Kaixo, egunon. Buenos días, María Guerra. Egunon, Maria Guerra naiz, kinotikotik. Señor Costa Gabras, que nos... Costa Gabras jaunak, nahi nuke zuk eutanasia hitz egitea Frantzian, zein da eutanasiaren egoera Frantzian. Eta film honetan kontatzen duzu gizarte batek bizkarra ematen diola heriotzari, baina nola 9 urteko aurra kontaktuan dauden pornoarekin pantailen bidez. Beraz, bi gai horiek oso interesgarriak dira, eta zuk hortan jartzen duzu fokoa. Komentatuko duzu, mesedez? Lehenik eta ben ez zait eriotza hitz egitea gustatzen. Eriotza da bildurra ematen digun hitz bat.
txikiak garenetik. Nik hitz egiten dut bidaiaz. Irteera, hau da bidaia bada, behar bada, paradisura edo beste nonbaitera, bakoitzak izango du bere duen itxaropena. Zerbait funtsezkoa, niretzat, eta ezaketu horrekin ondo erantzungo dizuden, niretzat funtsezkoa dena hauxe da, duintasunez joatea. Duintasuna guretzat eta hemen gelditzen direnentzat. Ez utzi beldur arrasto bat edo izu arrasto bat gure atzetik. Adibide batzuk ditut nire bizitzan, bereziki kasu oso hurbil bat. Norbaitek amaieran esan zuena, ez nazazu joaten utzi. Esaten zien inguruan guztiei eta horrek beldurra ematen zuen. Eta hori nirekin gelditu da, baina zer egin dezakegu guk ezin dugu ez zer egin. Ez dago gure esku. Beraz uste dut gure burua prestatu egin behar dugula. Prestatu egin behar dugula konbikzioz, sendo eta gainera irribarre batekin, ezinbesteko baita. Hori da niretzat pixka bat filmaren zentzua. Ez dut uste horren erraza denik. Galdera zen, tanatos eta porno, eutanasia eta pornoa. Bai, itzuliko naiz orain horretara. Bai, egia da gainera, kuestio honetatik abiatuta, argi dago prentsan eta telebistan ez dugula heriotzari buruz hitz egiten, tabu handia da. Bidai hori joatea tabua da, baina telebistan, aitzitik, hemendik ateratzen bazara, eta porno idazten baduzue Googleen ikusiko duzue zer aurkitzen duzuen. Eta telebistan ere gauza bera, pornorako sarbidea aurkitzen dugu, edo non dago. Beraz horregatik sartu dute esaldi hori aurrei zuzendua. Aurrei buruz hitz eginez, aurrak beti erekoak dira. Eta hori uste dute ez direla sekula hilko. Baina tanatosa hor dago. Eta grekozarrek oso ondo zekiten hori. Eta ospatu egiten zuten beren modura, tanatosa. Gizarte batzuetan ospatu egiten zen, zeremonia handi batekin, eta hori dena gero eta gehiago galtzen da. Hau da, hilerrian elur ematen diogu berehala eta astu egiten ditugu. Nik uste dut aitzitik funtsezko dena mantendu behar dugu. Azken momentu horrek duina izan behar du. Beraina duin gero mina nostalgia mantentzeko, min hori mantendu behar dugu. Tristura ere ezinbestekoa da. Saiestezina, baina nostalgia batez ere. Maitasunaren luzapena baita. Iraun egin behar du eta bizi behar dugu nostalgia horrekin, pertsona horien minarekin. Hau da, itxaropenez gero gugatik ere gauza bera egingo dutela bestek. Kaixo, hemen galder bat Brasiletik, Kaixo Costa, mila esker existitzeagatik eta egiten duzun film zoragarri horiengatik. Azken urteetan egin dituzunak zure lanari buruzko iritzia jakin nahi dut, zinematografari buruz eta bigarren galdura da. Ea ezin da filma ikusi, osasun sistema kontuan hartu gabe ez, Europan bakarri mundu guztian ere bai. Ni Brasilik dator, erietxek baldintzek aragarriak dituzte, eta zailak bai ekonomia arloan, bai beste arlo batzuetan ere. Egin alduzu ikerketa berariazko bat Europako osasun sistemen inguruan? Ikerketa film honetan? Ez. Lehenik eta behin liburua nuen. Branche doktorea ezagutzen nuen, eta berak erakutsi zidan zer egiten zuen, bisita egin nuen, nola lan egiten zuen, frantzesez ditzengo dut, bestera ondoko saltza izango dugu. Gauza oso interesgarri bat aurkitu nuen, zu ospitalera joten zenean, doktoreak eta erizainak nahiko agintezaleak dira, oso autoritarioak dira, hau da, oso zehatzak hau egin behar da eta beste egin behar da. Baina mediku honen lantaldea eta beste talde batzuk egia esan irribarre egiten zuten. Eta gaixoak hor zeuden umeak balira bezala,
egiaz, baina maitasunez tratatzen zituzten. Eta eman nahi zitzaion beti erantzun bat beraiek zuten kezkari. Eta medikutik hasten zen hori eta osasun talde guztiak, erizainak, laguntzaileak, aurkikuntza oso handia izan zen. Eta esan behar daukat, langile guztiak, osasun langileak zirela, ez zira antzezleak. Erizainak ziren, benetako erizainak, eta horrek benetan harritu ninduen. Liburuan aipatzen da nola jokatu behar dugun gaixo horiekin. Bereziak baitira. Eta aurkitu nuen egia hori, eta horixe erakutsi nahi izan dut filman leialtasun berarekin liburuan agertzen den bezalaxe. Hola, buenas tardes. Kaixo, arratsaldeon. Eskerrak eman nahi dizkiot Kosta Gabrasi egon nahi dut. No abundan. Ez bai daude diskurtsoa duten zuzendari gehiagirik, egia esan azken aldi honetan oso fin lantzen duzu hain gai zaila film honetan. Eta ni ateratzean negararazi dit, ez filman zehar baizik eta ateratzean. Baina nire galdera da Angela Molinarentzat. Azken aldi honetan zinemakoek ez dizute bizitzen usten. Nola egin zenuen pertsonaia hau emozio handia bizi izan zenuen sekuentzia eder horretan? Kostak erakutsi dit hiltzen ere bai, zoriontsu hiltzen ere bai. Zoragarria izan da antzezle hauekin lan egitea bakoitzarekin. Denek sinetxe egiten zuten bere pertsonaiak zein ziren eta proiektuan sinesten zuten eta denek onartu zuten gaina sutsuki parte hartzea beren antzezpenak egitea. Kat Megarekin hasita komedia egiten duena normalean. Oso ekspansiboa da, oso irekia da, txantzak egiten ditu, abesten du, eta hemen improvisatu behar izan du pila bat. Eta nik eskatu nion, jakina, besterik gabe mediku autoritori bat izatea, eta lortu zuen, ikuste dut, oso ondo egiten du bere papera. Eta Angelaren kasuan, Angela niretzat izan da aurkikuntza bat. Ze gauza asko proposatzen zidan, oso interesgarriak. Eta bere proposamen guztiak gero, hautatu egin behar ziren, ze gauza asko proposatzen zizkidan. Ez dakit nire aukera zuzin izan den edo ez, baina, ni egia esan, hilda nago. Baina ez da ikusten, ez dira pertsonaiak ikusten hiltzeko unean, ez ditugu hiltzen ikusten. Ez, beraz, pertsonaia gisa, baina jaetzen hori. Greziar filosofo batek esaten zuena, heriotza bizi duentzat ez da existitzen, eta hildakoentzat ere ez, noski. Bai, beraz, amaiera arte biziko gara, bizi egin behar da. Eta ni alegintzen naiz, esaten, dena delakoak gure gorputzaren baldintzak, borroka egin behar dugu amaierar arte bizitzeko. Hori esaten du Karin Meradek eta berak proposatzen dio, hori filosofoari. Hau da, bere gaixotasunaz kontziente duen horretan bizi egin behar da, hori da funtsezkoa. Eta beti da posible, eta amaierar arte. Baina beti dako ere ez noski. Badago elkarte bat proposatzen duena 300 urte. Bizitzea edo gehiago. Horiek Amerikarra dira, noski. Egunon, Gabras jauna, hau plazerra zure filma ikustea. Lehenengo emoziotako bat niretzat izan da, oso unkegarria izan da filma hau ikustea. Eta azkenean ikusi ditugu beren adineko rola jokatzen duten antzezleak eta atsegin handia da ikustea emakume dama zoragarri hauek. Eta asko gustatu zaie Françoise Lebrun ere ikustea film honetan. Gaur egun zuzendari asko daude, azkenean
ahaztu alde batera uzten dutera antzez gazteak izatearena, eta zoragarria da antzezle bikain hauen rolak ikustea. Bueno, Charlotte, behar bada Charlottez, zenbatez nahi du edo Angelak. Bueno, hemen gaude bizitza konpainatzeko, bizitzaren alde egiteko, 90 urte bizi hemen egongo gara beti, eskuragarri zinemarentzat. Bueno, film hau bizitzari egindako kantu bada. Unkitu egin hau, sentitu naiz behar erakarri harrapatuta. Ze hau izan daiteke azken tabuak inork ez du horri buruz hitz egin nahi. Eta filma honek uste dut ireki egiten duela atal bat hitz egin ahal izateko egoera honen inguruan. Denok ukitzen gaituena. Eta hitz egin beharko genuke horri buruz. Ulertu ahal izateko. Bai, barkatu? Beste ahots batek esaten dit, frantsesez hitz egiten didana, ingelesez hasi naizenez. Bai, bueno, nik itzuli dut frantsesera, aldatu egin du hizkuntza. Bueno, ahots ederra zuen, bai? Bai. Bueno, horixe nahi dugu Kosta Garrabasek esan duen bezala, denok nahi duguna da. Alde egin, irribarre batekin, joan irribarretekin. Jakin da, hemen egon garela, azkenean hiltzeko, bakean hiltzeko. Bakean hiltzeko eta ez beldurrez. Bakean hiltzeko ideia honi heldutan ikuste dut estatuek ausartak izan beharko luketela. Politikariek sortu beharko lukete, hau da, zaintzaren garriak oso ondo daude, baina lekuak izan beharko genituzke norbait bere bizitza interesatzen ez baldin bazaio, eta puntu horretara iristen baldin bada, eta bere gorputza jarretzen ez dionean, eta oroimenik ez duenean, eta jadanik ez duenean bizi nahi, pertsona horrek hiltzeko aukera izan beharko luke, esango balu hil nahi dut. Lagundu hiltzen baldintzarik onenetan. Hori ez da existitzen, baina uste dut beharrezkoa dela olako zerbait egotea. Biztanleria, bueno, gero eta gehiago bizi gara, eta gero eta gehiago gara adinekoak, baina uste dut inor ez litzatekela ausartuko erietxe batera joatea ausartuko, eta esan lagundu hiltzen. Argi dago erietxetik bota egingo gintuztela, baina horrek iritsi behar du, egon beharko luke. Eta hainbat herrialdetan existitzen da. C'est différent que celui-là. Celui-là, j'aime beaucoup parce que ils aident, mais ils ne tuent pas. Bai, hemen, bai, lagundu egiten dute, baina ez dute hiltzen. Lagundu egiten dute hiltzen. Ez, nik esan nahi dudana da, Charlotte da, ari gara erabaki egiten duten pertsonei buruz. Hiltzea erabakitzen duten pertsonei buruz, baina ez gara horri buruz hitz egiten ari. Orain ari gara beste gauza bati buruz hitz egiten. Ja, ez direnak sentitzen bizitzeko gai, bere miseria horretan bizitzeko gai. Arazoa da, ez diegula uzten, ez diegula laguntzen, hiltzen hori da arazoa. Bai. Eta Frantziako legeriak onartezina da sedazio sakona izenekoa, ez dakit badakizuen zertazari naizen, norbait oso gaixo dago, amaitzeko zorian injekzio bat ematen diote eta itxoiten dute hilarte. Nik uste dut, ez nago ados horrekin, ez da egoera ona. Nahi balin badegu norbait hiltzen lagundu bartzaio berehala hiltzen, eta ez hor zait aste bete edo bi aste. Baliteke pertsona asko nirekin ados ez egotea. Ze orduan medikuak hiltzaile bihurtuko ziren, bueno, hau ez da bide luzea da. Baina uste dut gaixoek, zenbat eta gehiago gutxiago sufritu, hobeto, hori argi dago. Baina Claude Grange gure doktoreak oso ondo azaltzen du, zergatik gertatzen dena guztia.
nik oso ondo ulertu dut. Behar bada filmean ez, baina irakurri liburu hau. Liburu laburra da, oso ederra da filma bezala. Eta horrela ulertuko duzu edana. Oso ondo azaltzen da guztia. A question for Costa Gavras. Galdera bat, Costa Gavras entzat. Zu 91 urte dituzu, ze puntutaraino hau da zure eriotzaz, kontzientago zaren horren emaitza. Hau da, eta ikuspegi filosofikotik bereziki antzezleekin, zure ondoan dituzunekin zer eman izan duzu. Bueno, hasiera batean, duela denbora bat, esan dut, gaiak eskatu egiten hau, 91 urte ditut, eta lankide asko ditut, hiltzen doanaz, eta askotan filmak egin ditut, eta ja ez dira nire lankideak gelditzen. Lanen hasi nintzenea film honetan, hasieran, impresionatu egin ninduen, baina oitu egin naiz, eta film hau egin ondoren, eta prozesu osoaren lekuko izan ondoren, hasi eta buka, argi gelditzen da, soluzio bakarra da, nork bere burua prestatzea. Ez da beti erraza izaten, baina ahalik eta duintasun handienarekin bukatzea. Hau da, film bat, oso lotuta dagoena nire buruari, baina film bat egiten dudan bakoitzean, beti eragin handia izaten du nengan. Denbora asko pasatu dut, idazten, gidoia, eta gero filmaketan. Nik ez dut beste modurek ikusten zinema egiteko badakit metodo asko daudela, baina hau da nirea. Hau da niri gustatzen edo interesatzen zaidana. Erdizka interesatzen baldin bazait, orduan lanak ez du aurrera egiten, bertan bera uzten dut filma. Ze film bat, maitasun historio bada, eta maitatu egin behar da amaiera arte. Hau da, haurtxoa jaiotzen den arte, filma jaiotzen den arte. Eta nik erantziko luke, film honek maitasunez hitz egiten duela, maitasuna seriotzaz. Bikote honetaz. Hau da, kantu bada bizitzari. Eta baita ere hitz egiten dugu lotura sakon batetaz. Lotura xamur hori, lotu egiten dituena filosofoa eta bere emaztea. Eta baita ere maitasun film bada, maitasun historio bada. Horrela da. Zalantzari gabe. Magilinek sortzen duen harremana, Denuirekin, maitasun harreman bada. Eta errespetu harreman bada. Eta gainera, laguntza aholkuak, gainera nire bizitzan inspiratu naiz, nire emaztearekin dudan bizitzen, zati handi batean. Egunon, Ana naiz, zaintza aringarriet batenan egiten du duela 10 urte, eskerrak ikusgai jartzeaketik horren garrantzitsua den gauza bat, niri asko gertatzen zait. Esaten dudanean lan lekuan, esaten didate, ikaragarria da, esango diet film hau ikusteko orduan. Gero, bi galdera ditut. Ea benetan idazlearen antzera, ea bizi izan dituzuen, unkitu zaituzten kasuak eta dokumentatzeko erabili dituzunak, eta bestetik galdetu nahi dizuet, ea jabetzen zareten ze garrantzitsua den hau egitea, gero unibertsitatutan, bai erizaintzan eta bai medikuntzan, izan dadin film bat, zaintza aringarrietako irakasgaian sar daitekena. Eskerrik asko eta munduko suerte onena film hau aurkeztean, eskerrik asko. Va être dans les universités de médecine. Je vais dire ça à Claude Grange. Claudi esango diot. Claudi kontatuko diot. Nik benetan uste dut, medikuek ere onartu behar dutela. Zaila da
Claude Gogonchek onartu zuen, eta horrekin bizi da, eta sonde bizi da, nik ikusi dut, lanean, bere taldearekin, eta benetan unkegarria da. Hau da, barra egiten dute, hitz egiten dute, txantxak egiten dituzte. Ez da ohitura arazo bat da, beraiek ere bat sinetxita daude ez dagoela beste konponbiderik. Irtenbide bakarra da elkarri laguntzea da. Hau da, elkarri laguntzea beren gaixoei, ahalik eta modurik egokienean hiltzeko eta baldintzarik onenean, eta ikusi izan ditut. Bai. Nik anaia bat daukat, medikua Estatu Batuetan lan egiten du, eta esaten diodan bakoitzean, entzun, ni egoera karragarri batean bali manago, injekzio bat, etorri eta jarri injekzio bat. Ez, niri ez diate hori erakutsi, eta Bostonen horregatik, Bostonen gertatzen da filma, ez nik ez dut hori, egingo esaten ditan nahiak, eta asko sufritzen badut? Bai, egia da, erlijio kristauak erakutsi digula, sufritu egin behar dugula. Emakumeek sufritu behar dute eta minez zerditu behar dira, eta noski, zergatik sufritu, premia dugu horretarako. Hau da, zergatik sufritu behar dugu, nik uste dut hori dela bizitzako okerrena. Hau da, ez, sort ditzagun baldintzak ez sufritzeko. Eta beste baldintzak ere egoten dira erditzeko. Oinazerik gabe, modu berean, lagundu egin behar digute, hiltzen, amaitzen, hori da pentsatzen dudana, eta uste dut ez duela zertan, arren komplikatua izan. Behar bada, mikrofono bat emango diogu Gantz jaunari, filosofoari. Bai, badira, diferentzia txiki batzuk, Costa Gabrasek esaten duenaren artean, eta zaintzaringarrien artean, guk zaintzaringarrietan hor gaude pertsona hauei laguntzeko ahalik eta modurik egokienean. Garrantzitsuena nahia da. Hau da, intentzionalitatea pertsona bat arinduko dugu morfina handitu behar bat dugu ere, nahiz eta horrek bere bizitza moztu. Guk nahi dugu sufrimendua arindu, baina ezin dugu oztopo bat gainditu, oztopo jakin bat gainditu. Hau da, hilaraztera baldin bagoaz, hori ez dago gure eginkizunaren barruan. Kostaren filman gustatzen zaidana da, berak ez duela alde baten egiten. Eta aldi berean pertsonak, nahi dutenak, legeak bilakatu dadien, hor badute zerbait lantzeko. Baina aldi berean errespetuz jokatzen du, zaintza eringarriekin, ez dute muga hori gainditu behar. Eta Frantzian, esate baterako laguntza aktiboaz hitz egiten dugu, eutanasiaz uste dut hau auzi juridiko bat dela. Baina ez auzi mediko bat. Ni ez nago nik ez dut uste hau eretxean gertatu behar denik, eta ez dut uste medikuek eta erizainek egin behar dutenik hau. Baina askatasun hautzi bertzaio nahi duenari leku batean, eta lagunduko dioten pertsonekin inguratuta zergatik ez. Hiltzen laguntzeko, baina hau auzi juridiko bada. Hori bermatzea edo hori baimentzea edo ez, baina eriotza aplikatzea edo eriotza mesedetzea ez da nik bultzatuko dudana. Merci beaucoup pour votre film. Eskerrik asko film honengatik. Unkitu egin nau. Mikalko dut izena. Eta emakume zientzialarien mintegietan landu egiten dugu, ditugu horrelako filmak, eta segurenez egingo dugu, une honetan, ni nator dola 2 urte, nire senarra joan egintzen, eta zure filma bihotzera iritsi zaitze, hain zuzen ere, nik uste nuen, bizi hauzia bera terapian zegoenean egia zela. Eta niko eskatzen nuen beti, egia esateko bilakaerari buruz txosten bat ematen zidaten bakoitzean. Eta zentzu horretan galdera bat egin nahi dut. Gure taldeko adiskide bat une honetan, diagnostiko bat eman diote, sarkoma diagnostiko bat. Beraz, bera dagoen unitatean, berak esaten dit, bera Mexikon dago, handago taldea, ez diote egia esaten.
Eta orduan, nik entzuten dut berak esaten didana, adiskidunek eta errespetu osoz, nik entzuten diot eta esaten diot, ezin dituela erabakiak hartu. Egiaren inguruan, zure filman gai hori fintasun handiarekin tratatzen du, noraino bai, noraino ez. Beraz, galdetu nahi nizuke, nola izan zen prozesu hori, erabakiak hartzen joateko, hau da, nola landu egiaren auzia, nori esan, familiari, gaixoari, eta gaineraztuk esan duzunaren garrantzia hau da. Estatua kontutan izan behar du, botikak erabiltzeaz gainera, garrantzitsuena izango litzatekeela gaixoak erabaki dezan nahi duena, eskerrik asko. Ça fait 2 ans. Et qu'elle croit que la vérité c'est important. Et que toi tu as traité dans ton film avec une finesse extrême, c'est de lire de la vérité, de dire la vérité aux patients. Tu te rappelles que dans le film, le docteur dit la vérité. Filman doktorak esaten du, bai, egia kontatu behar da. Ara, nik hemen itzultzaile bikain bat dut, bai. Zenik galderak egiten diot, egia esan, itzuli baino gehiago. Bai, arazo bat da gizartearentzat arazo garrantzitsua. Jokabide hori, gizartean dugun jokabide hori. Bai, pertsona honekin, azken fasean dauden pertsona hauekin, gero eta urte gehiago bizi gara, lehen esan dut. Eta hasi behar dugu arazo honi buruz hitz egiten modu serian. Frantzian hasi gara honi buruz hitz egiten, baina ez gara ados jartzen. Presidenteak batzorde handi bat sortu du, elkartu egin dira, eta proposamen oso interesgarriak egin dituzte. Baina gero parlamentuan hasi dira gai hauek lantzen, eta urteak daramatzate horri buruz hitz egiten, eta oraindik ere bere denbora hartuko du. Filmaren hasieran esaten dut, alderaketa bat egiten dut, iraganarekin. Iraganean, konturatu gara, maitasuna etzela guk uste bezalakoa. Eta horregatik heriotzaz hitz egin behar dugu, nola amaitu. 100 milioika hildako daude, noski horrela da, ezin da saiestu, baina badago heriotza bat, heriotza pertsonala, bidaia pertsonala garrantzitsua dena, eta horrek gertatu behar du, baldintzarik onenetan bideragarria da. Eta gainera ohitu egin behar dugu, askotan hitz egin dugu horren inguruan. Goantz, doktoriarekin horri buruz hitz egin dugu, ohitu behar dugu. Hau da, baliteke mediko batek egunen batean bultzadatxo bat ematea beharrezkoa denean, baina ohitu egin beharko dugu horretara. Nik uste dut denbora kontua dela eta ohitura kontua dela. Gure gizarteetan denbora asko behar izaten du gizarteak onartzeko, eta gero onartzen duenan dena onartzen du, adibidez homosexualitatea. Nire belaunaldian homosexualitateari buruz hitz egiten genuen, eta egia esan arbullo handia zegoen, eta gaur egun aita santuak onartu egin du. Beraz, denbora berda. Naiz eta gehiegi ez, gauzak bizkortu egin behar dira pixka bat. Eta behar bada zinemak lagundu egingo digu hori bizkortzen. Emakumea, gizakiak libre izan behar dugu gure erabakietan, eta berak esan duen bezala, zu egia esan, ez duzu heriotzara bultzatzean horbait, ez duzu hori onartzen, baina amaitzen ari den pertsonak ere izan behar du askatasuna hautatzeko. Libre jaiotzen gara, eta libre hil behar dugu, eta gizarteak egon behar du maila horretan, horren guztiaren mailan askatasuna izan behar dugu, guri komeni zaiguna erabakitzeko. Azken galdera, anatzean. Kaixo? Komentatu filma sakona irutu zaidela, sentibera eta beharrezkoa. Eta hain zuzen ere horregatik, harritu egin nau xehetasun batek. Hau da, izkituei buruz egiten den tratamendua, folklorismo eta kolore handikoa.
Eta gora ekartzen dit asko ikuspegi kolonialista batera, erjek zuena, eta nire esperientzia, nire ospitale batean egiten dut, oroar ijituen erreakzioa gaixotasunaren eta eriotzaren aurrean, ez da izaten, ez alaia, ez positiboa, ez kantatzeko modukoa, beraz gustatuko litzaidake nola sortu den eszena hori badakit xehetasun txiki badela, multzo zoragarri batean. Argi gerabedi filma zoragarria dela. Bueno, nik esan behar dizut, berak ez dio inori esan hil egingo dela. Abesten joaten dira uste duelako gainera, tratamendu eman diotela eta lasai asko dijoala etxera. Eta berak ez du esaten hiltzen ari denik, ez da senarrari ere ez. Beraz, postasun hori, ikusten da, eta ez oinazea. Uste dute? Oso ondo. Uste dut amaitu barra dugula, eskerrik asko denoi, Kosta Gavras eta parte hartu duzuen guzti Angela Molina, Txalo Gampli, Mali Kanto eta Michel Kosta Gavras.